Kaixo guztioi, Sanferminetan gaude, eta Sanferminetan gaudenez zaio berezia daukagu aurten ere. O plazan egon gara, 7tik 12ra, elkarrizketatxoak egiten eta Sanferminetan dauden hainbat gauzei buruz egiten. Ez da, Iruñe? Horixe da, gaurko lehenengo gonbidatua, Katrin Ginea dugu, geltokikoa bera, eta, ongi etorri, mila esker ona gure platora etortzeagatik, eta pixkat konta iguzu, zer moduz hasi duzuen geltokin Sanferminak, zer moduz atzoko eguna? Mila esker zuei gonbiteagatik, eta oso ondo hasi genuen, behitu ez tarriri gabe gelitu naiz, eta ez da juerga egin doalako, lanean egon nintzen atzegun osoan, eta oso ondo hasi genuen, goizeko 9:00 hasi ginen gosariak ematen, 2 txanda egin genituen, 180 pertsonako 2 txandako gosariak eman genituen. Eta oso kontentu, jendea oso kontentu atera zen, gosari tipikoa, veganoa ere. Eta, bigarren txandakoek txupinazoa bertan ikusi alizateko aukera izan zuten da, giro oso politean hasi genuen, bai. Eta gaurko egunerako zer motatoko gauzak pertsutik badut, bai gastronomia aldetik, bai kultura aldetik. Bale, gaur kultura aldetik ez daukagu ezer. Gaur berez bakarrik gastronomia aldetik, goizean geltoki bermuta prestatu dugu, Sanferminetarako, kroketa edo fritoekin hartu daitezkeenak, eta gero beste 170 piko pertsonentzako bazkariak ditugu. Sanfermin guztietarako menu berezi bat prestatu dugu, 3 sarrera erdira eta gero bigarrena eta postre aukeran. Egia esan beharra da gaurko beterik dago biharko ere, astelenerako, ostearterako ere, eta gero beste egunetarako oraindik badago tokia, baina bagoaz betetzen, bai. Eta gero gauean bokadilloak, egunero bezala, bokadilloak eta pizzak. Etxeko pizzak ditugu aurten, pizza goixo-goixoak, eta bat veganoa eta bestea haragizkoa eta bokatak. Itxura hona dauka, eta aipatu duzu, bermuta, ze ordutatik ze ordutara izango da, pixka bat ikusentzuleak jakiteko eta geltokira bertaratzeko. Geltoki 11etan irekitzen dugu, Sanferminetan, 3 arte, 3:30 arte, goizean, eta kroketak eta egun guztian zehar daude, baina 11etatik aurrera. Lan itzela egingo duzue, urte bat daramazue eta pixkat ikusentzuleak kokatzeko, azaldu iguzu labur-labur zer den geltoki? Bale. Geltoki kultur espazio bada, baina bertan badago taberna esan bezala eta denda bat baita ere. Baina gure pulmoia edo beti esaten dugu kultur espazioa dela. Eta horren barruan adibidez Sanferminetarako aurten 3 egunez programatu dugu. Asteartea, asteazkena eta ostegunean arratsaldean programazioa izango dugu. Asteartean trikikantuz deitu diogun ekitaldia daukagu. 48 trikitilari datoz bazkaltzera eta gero abestiak eta banatuko ditugu eta giroan ospatuko dugu eguna. Asteartean bertso bazkaria dago, arratsaldeko 5:00 aurrera Maialen Lujanbio eta Julio Soto arituko dira bertsotan, hori da. Eta ostegunean Eusko Karibe jaialdia montatu dugu. Eta bertan DJ batek, bertako mutil batek, Karibeko musika jarriko ditu, eta neska batek jendea aterako du dantzatzera, erakutsiko digu dantzatzen. Aurten 3 egunez probatuko dugu eta datorren urtean ondo baldin badoa egunero programatuko dugu edo ikusiko dugu. Aukera proposa daude jendea animatzeko eta bertara gerturatzeko. Hori da, bai. Eta horretaz gain ere esan behar da, programazioaz gain eta elikaduraz gain badaukagula aurten denda irekitzea erabaki dugu. Joan urtean ez genuen ireki, aurten probatu dugu. Eta bertan erosi daitezke gure betiko produktua, bertakoak, ekologikoak, artisauak. Orduan, bai bertakoentzako, turistentzako edo hemengo produktuak eraman ahal izango dituzte. Eta gero ere esan behar da, herri denda bat prestatu dugula edo prestatu dutela. Txoko bat utzi diegu Iruñako eta inguruko kolektiboentzako. Eta badaude 7 kolektibo bertan, gaurtik atzo ez zuten ireki, gaur arratsaldean irekiko da. Eta Sanferminen inguruko materialak edukiko dituzte. Ados, aipatu duzu, txanda
bazkariak emateko, bai bermuta duzuela, gauean pizzak, denda ere. Eta zenbat pertsona zaudete orain Sanferminetan, egunotan lanean geltokin lan guzti hau aurrera eramateko? Bale, gaur, oraintxe 22 pertsona gaude. Normalean 12 gara, eta Sanferminetarako beste 10 kontratatu ditugu. Bai, beharrezkoa delako. Azkenean, 180 pertsonei bazkaltzen ematen bakarrik behar da, sukaldea gehitu dugu, tabernan ere, jantokian ere. Eta gero, gauetan, ere kontatu behar da eta eskertzekoa da, gauetarako mahaiak gune zentral horretan montaturik gelditzen dira eta bokatak edo edariak geltokin hartu eta bertan hartu dezake jendeak, zerbitzurik ez dago, baina bai hor hartu dezakeen ez jendeak bokata bolondres batzuekin kontatzen dugula, geltokiko kolaboratzaileak diren elkarteetako jendea prestatu da, eskaini da, bertan pixkat zaintza egiteko eta pixkat txukun mantentzeko. Eta horiei eskerra handiak eman behar dizkiegu geltokitik, ze beraiek gabe kontratatu beharko genuke jende gehiago, eta gure lehenengo urtea da, eta sostengarria egiteko, tiratu behar dugu pixkat gure inguruko jendeaz, ez? Eta, aipatu dugu, ez, nola Sanferminak hasi dituzuen geltokin, eta zuk nola hasi dituzu? Ikusitu ez tarririk gabe, baina atzo lanean, kaina bat hartu nuen aldezarrean, ikusteko giroa, kaina bakarra. Eta, egia esan gero, geltokira itzuli barri izan nuen, da laizterkan joan nintzen ezin nuelako pasatu, jende pila bat zegoelako. Lehenengo egunak lanean pasatuko ditut, egunero egongo naiz lanean, baina ostegunean jai daukat, eta badaukat asmoa lagunak datoz, lagunekin bazkaldu, lagunekin festa pixka bat, hurrengo egunean berriro lanean noa. Baina, pixka bat disfrutatuko ditu. Hainbeste gauza daude, aktibitate, ekintza, Sanferminen osoetan zehar, hala ere geltokik indarra mantentzen du urtean zehar Sanferminetan ere? Bai. Atzo behintzat hala konprobatu genuen, joan zen urtean hilabete bat baino gutxiago genera eman irekia eta hala ere lan dexente egin genuen. Orain ezagutzen gaituzte eta atzo adibidez nabaritu zen, egun guztian zehar jende pila ibili zen. Eta mantentzen da, eta Sanferminetan bikoizten da edo ez da izen gehitzen da dexente, bai. Eta elkarrizketariekin amaitzeko, ezakit zerbait gehitu nahiko zenuken edo ikusentzulezkoei zerbait esan nahiko zenieken. Animatu geltokira etortzen, Sanferminetara etortzen, jai on batzuk pasatzen, baina errespetuarekin pasatzen. Errespetatu ingurua eta errespetatu jendea, mesedez. Hori da, mila esker, Katrin, gurera etortzagatik, eta badakigu Jon, bermuta hartzera edo gauean pizza edo bokataren bat hartzera joan beharko dugu geltokira. Baiela, bai. Anitxerongo zaitu egu. Mila esker. Mila esker. Eta gaurko lehenengo egunari jarraipena emateko, gonbidatu berria daukagu platoan. Hori da, Gaizka Azketa dugu, herri Sanferminakeko kidea. Ongi etorri eta mila esker etortzagatik. Kaixo egunon. Bai. Zer moduz hasi duzue Sanferminak atzo, egun beroa izan zen, ez beroa jende haunitz gerturatu zelako edo bildu zelako bai Iruñan eta baita bereziki zuen guneetan. Zer moduz bizi izan duzue edo nola baloratzen duzue hasiera hau? Bai, aurreko urteekin konparatuz, hori aurten 6 larun bata zen, beroa egin zuen, baziren hainbat kontzertu ere jende haunitz eraman zutenak plazetara, eta bazirudien jendea gustora zegoela, eta orduan izan zen kumulo handi bat, ez? Sortu zuena, bai, hemen giro handia egotea egun osoan zehar, eta momentu batzuetan gu ere larri ibiltzea, hainbat txosneekin, itxi behar izatea nahi ez genuenean. Azkenean aurrera atera genuen eguna, eta hori, gaur arte, gaur berriz haste egun berri bat. Atzoko eguna berezia izan zen, batez ere zuek ere zuen txupinazoa jarti zenutelako, ezta?
Bai, hor bada herri txupinazoa deitu duguna, saiatzen ari garena hori, urtero aldarrikapen bati ematen espazio hori bozgorailu gisa erabili ahal izateko. Uste dugulako espazio jaiak direla azkenean momentu bat zeinetan pertsonak asko relazionatzen diren, ez? Sozializatzeko gune batzuk eta orduan balio behar dutela ere hainbat aldarrikapenei bozgorailua emateko eta kontziente gara ere oraindik txupinazo honek ez daukala oi hartzun handirik edo, baina urtez urte nahi dugu geroz eta gehiago izatea. Oso ongi eta aurreko urtean bezala bi gune dituzue, Rekoleta plazak eta O plaza, gure platoa dagoen gunean. Eta, komentatu pixka zenolako programazioa prestatu zuen aurtengo Sanferminetarako? Bai, orokorrean saiatu izan gara lehenengo autokritika bat egingo dut. Apostu egin nahi dugu pixkat kontzertuetan ez zentratzeko egitaraua, baina aldi berean daukagu presio bat ere jaia egiten duen jendearena ez, esaten diguna kontzertuak eskaintzea eta horiek garrantzi asko ematea. Orduan hor daukagu kontraesan hori. Orduan nahiko genuke ere egunezko egitarauari eta beste motata bateko kontzertua zaparteko beste egitarau bati garrantzi askoz gehiago ematea, baina oraindik autokritika egiten dugu eta badakigu ez diogula nahiko garrantzi ematen. Hala ere, bai da ditugula egunero badaude pailazoak, badaude magoak, hori bai garrantzi asko ematen diogu sukaldeari, bertako produktuak edo ekologikoak direnak eta egunero ditugu herri bazkari masiboak eta horrekin oso pozik daude. Eta gero hori egitarauari dagokionez, saiatzen gara adin guztientzako eskaintza egiten eta baita ere esfortzu berezia egiten dugu eszenatoki gainean presentzia hain handia ez daukaten emakumeen taldeak eszenatoki gainera eramaten. Baita ere noski euskarazko taldeak, euskaraz abesten duten taldeak. Noski. Antolakuntzari dagokionez, nolako izan zen atzoko eguna antolakuntzaren modu bat, txandai buruz ere batez ere? Hori, hau berez kristona da, dia 10 egun, egitarau bat egin behar da 10 egunetarako eta guzti horri erantzuteko txandak antolatu behar dira. Guztira badaukagu auzotako jai batzordeen laguntza eta gero ateatzen dira ere publikora hainbat txanda eta hainbat eragilek ere betetze dituzte txanda osotara, nik esango nuke ia 800 txanda egongo direla betetzeko. Publikora jendartera traitugun 600 pikotik, geratu dira azkenean 80 inguru bete gabe, nahiko ongi, eta nik uste aurrera ateralko dugula egitarauan, nahiz eta, badiren adibidez 14ean hainbat txanda oraindik bete beharrekoak. Badira pare bat urte bigune hauetan presentzia duzuena, baina aurten berrikuntzak ekarri dituzue. Pixka eta azalduko zenituzke labor adibidez jarri duzu hor txoko berezi bat, pixka agian arreta antzebaten duena, ez? Normalean ona hurbildu diren pertsonengan. Bai, txoko ekologikoarekin eta baita ere jantoki ekologikoarekin saiatzen gara gure aletxoa jartzen, ez? Janariaren industria kapitalista bakigu ez dugula aldatuko, baina saiatzen gara gure aletxoa jartzen eta gutxienez plaza hauetan kontsumitzen diren produktuetako batzuk, ez, bertakoak eta ekologikoak izaten. Hori, oain arteko urtetan sukaldean zentratzen ginen eta aurten barra bat jarri dugu baita ere edariekin. Iruñek esan duen bezala, 2 urte ere matzazue bi plaza hauetan kokaturik, hala ere aurten alkate berria daukagu, dinamika berria dauka, politika berria dauka,
eta ja esan du, eta ja hauteskundeak baino lehen esan zuen, ez duela ongi ikusten bi gune hauek Aldezarren kokatzea. Zuek honen aurrean zer pentsatzen duzute? Hori, jendeak ikusten du ez, lehen zela Gora Iruña gune hauek antolatzen zituena, eragile gisa, Iruñarriko koordinadura kultural gisa, eta UPNek trabekin, baina hor larrunan jartzen zituen ez. Nahiz eta larrunan egon urte askotan izan zituzten arazoak hor ere gune ateratzeko. Instituzioetan aldaketa eman zenean, Herri Sanferminak sortu zen, Gora Iruñak ere bere mugak ikusi zituelako. Eta bai, onartu zuten Aldezarreko plazetan egotean, nahiz eta ere ikusi izan ditugu hainbat muga urte hauetan zehar ez. Adibidez, badago Iruñan dagoen ordenantza zibikoa ez dakit nola deitzen den, ez duten aldatu urte hauetan zehar, eta dena nahiko garrantzitsua auzoetan eta auzoko jaietan eta Sanferminetan ez, ze gero heltzen dira multa batzuk, eta multa hauek, hemen bada lege hau ezin dugun aldatu eta sentitzen dugu ez. Baina, hor urrengo urteari begira, Maiaren deklarazio hauekin, ikusiko dugu izango dugula oso zaila, hemen Aldezarrean egotea, eta orduan ikusi beharko dugu, baloratu beharko dugu ze egin. Berak eskinitako lekuren batean jarri, edo agian ez dugu zen inon jartzea, edo jai urte hauetan zehar eramandako jai eredu hau ere guztiz birra asmatzea zerotik, eta beste zerbait sortzea, ikusi beharko dugu. Eta, ja elkarrizketarekin amaitzeko, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuke, agian aipatu duzu, 80 txanda oraindik betetzeko daudela, aipatu duzu ere oso egitarau anitza antolatu duzuela adin guztietarako, bazkariak, hamaiketakoak ematen dituzuela, ez dakit gure Xaloako ikusentzulei zeo zer erran nahi badiezu, oraintxe duzu tartea? Nik esango nukena da Sanferminetan ahalik eta gehien disfrutatzea, disfrutatu aldutenak, ze Iruñeko beste pertsona askok lana egin behar dute festa basati hau aurrera emateko eta ere ze kondiziotan ez, eta ze kontukin, ze batzuk ez, jaia erabiltzen dute ahalik eta diru gehien metatzeko 10 egun hauetan, eta egiten dute hori guztiaren gainetik. Gure kulturaren gainetik, gure gorputzen gainetik, gure eskubideen gainetik ez. Eta orduan hori disfrutatzeko alduenak, eta baita ere borrokatzeko bakoitzak bere esparruan, kolektiboki eta hoxe. Mil esker gure plato edo txoko honetara hurbiltzagatik, zorte hon eta animo asko aurretik duzuen lan guztiarekin. Bale. Eta beraz, O plazan eta Errekoleten plazan elkar ikusiko dugu. Bale, mi esker. Saioarekin jarretuko dugu, orain Josurekin gaude, Sanferminen 78ko kidea da, eta aurtengo egiteregoari buruz egitera dator. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo esan behar, sartu berrian Sanferminetan eta, fresko nago gaindikan. Nola eman diozue hasiera Sanfermin hauei, aurtengoei? Ni, esaten dizudana, etorri berrian naiz, zeren lana neukan egun hauetan eta zeian esateko ezin. Etorri baina gaur itzi berrian naiz eta ikusi dut disko bat, profesio buska bat hor kale nagusian taula, Lorenzora sartu direnean taurela, baina bainikan hori fresko sartu gabe bainikan nago festan. Pentsatzen dut gaur arratsaldean eta batez ere gauez ja buru belarri sartuko naiz, eta batez ere hori bihar da gure eguna nola izateko, eta Sanfermin 78ko kontuak direla eta bihar da gure urtemuga berezia urtero egiten duguna, eta bihar alde horretatik buru belarri sartuko naiz kontu egiten. Biharko egunerako zerbait berezia prestatu daukazute? Ez, berezia ez, aurten bereiztasuna izan daiteke joaten urte arte bakarrik genuen Germanen hilarria, eta Germanen hilarriaren inguruan egiten genituen gure
azkenean German erail zutenetik pixkat hori gogorarazteko eta ez ahazteko eguna da, eta 2 hitzordu dituzue. Bat goizean ez, pixkat ekitaldi ofiziala edo dena, eta gero atxaldean ja peinetako jendearekin egiten duzuna. Pixkat kontatuko diguzue aurtengorako ze planteamendu daukazuen? Bai, bueno, azteko hasi baino lehen guk beti elkartzen gara mainketakoa egiteko, baina gure ekitaldia berez hasten da beti ordu bata ingurun eta Germanen hilarriaren inguruan. Eta hor, bueno, joan den urtean izan zen berezia 40. urtemuga zelako, eta egin genitun zera horiek egin genitun udal plazan, udaletxean, baina aurten bueltatuko gara ohiko formatura, nola izateko 1999 geroztik urtero egiten dugun ekitaldi horretara, hilarriaren inguruan. Eta, bueno, hasiko gara beti bezala Jarauta 69 deitzen den txarangak jotako musikarekin, eta gero izango dire, bueno, diskurso pare bat, peinen ordezkariek egingo dituztenak, gero egongo dire ere bai bertsolariak, bai, bertsolari pare bat, bertso batzuk kantatzeko, gero gure batzordeak urtero prestatzen duen komunikatu edo agiria irakurriko dugu, eta gero bukatzeko azken urteotan ere bai egiten dugun bezala Fermin Valentziak kantatuko du zera hilarriaren kanta. Eta gero berriro txaranga horrekin, esan nahi du Jarauta 79 txaranga horrekin, orduan bai, hori izango da berrikuntza, jungo gara gogoan dagoen tokira bigarren lorezkaintzea egitera. Zer beti egiten dugu, bueno, aurresku bat ere bai, ahaztu egin zain urtero, aurresku bat egingo dute, berrikuntza bezala urten txistu joko dutenak aurresku horretan izango dire 78an zautiturik suertatu ziren 2 txistulari. Eta, bueno, aurten nola ibili garan urte honetan, nahi zuten ere berriro udal kereila bultzatzen eta hainbat ikerketa egin ditugu eta bildu ditugu testigantzak eta horrela, jarri ginen horiekin harremanetan eta beraiek kontatzen zuten nola, bueno, zauriturik suertatu ziren 78an, eta gonbidatu ditugu txistulari horiek jotzeko bihar joko duten aurreskua, bai, eta hori izango da, bueno, txikeri bat nagatuzue, baina pasaditu polit bat, hori orduan suertatu zen zaurituak horiek joko dute zera bihar txistua, baina, bueno, izango da hori beste urtetan egindako antzeko. Aurten ere, zuentzat urte berezia da, batez ere, Argentinara bidaiatu izan duzutelako, bertan Salvini peilarekin kerela bat aurkeztera, ezta? Bai, joan den urtean 40. urtemuga zelako gauza desente egin genitu, eta haien artean, bueno, izan zen ikerketa serio bat eta saiatu ginen esateko hainbat agiri desklasifikatzen eta lortzen eta bar, eta gero aurten izan dugu aukera bide honetatik jarraituz nolabait izateko 2010an Argentinan martxan zegoen kereila hortan sartzeko. Hain zuzen ere, Servini epaileak erabakizulako zera luzatzea kereila horrek zeukan epea edo urte muga, ez? Bukatzen zen Francoren heriotzarekin 78an, baina luzatu dute zera konstituzioa, Espainiako konstituzioa zera onartu zuen arte, 1998ko abendu arte. Hori dela eta 1998ko uztaiak 8an suertatu zena, edo suertatu zutena, sartzen da epe horretan. Eta hori dela eta, bueno, gure batzordekuek zera erabaki zuten, edo erabaki genuen, bat egitea keria horrekin, eta hori dela eta ekainean, hain zuzen ere, ziren 98ko batzordekoak ziren Argentinara, zera Servini epailearen aurrean zera adierazpenak egiteko, eta, bueno, guain zain gaude, aber ze erabakitzen duten, eta horrela, baina aukera eman digu sartzeko, eta hori dela eta aurten, bueno, bide berri bat zera irekitzen ari gara, orduan
suertatu ziren epaiketa antzuak edo artxibatze prozesuak berriro ireikitzeko kereila argentinar horren bitartez. Ja elkarrizketari amaiera emateko, ez dakit zerbait gure ikusentzulei zerbait aipatu nahiko zenieken, edo pixkat bergogoratu ez, ordu batetan daukagun zita hori, Horreaga etorbidean. Bai, nik esango nuke batek pentsa dezake, hoiek jarraitzen dute 41 urte pasata gero, noiz bukatuko dute. Nik bakarrik gogoeta bat egingo nuke. Ez dakit, baina jendeak oso presente segurazki izango du zer gertatu den Manadaren epaiketa kasuarekin. Hasiera batetan edo jende gehiena gelditu zen hemen Nafarroan eta zapustuta epaiek erabaki zutenarekin, eta nik uste dut neurri handi batean lortu bada Manadaren kasua izateko berriro epaitzea eta beste modu batez epaitzea eta ez gelditzea impunitate edo sasi epaiketa horren menpean izan da jendean mobilizatu dela. Germanen kasuan, 1978ko suertatu zen erainketa horren kasuan, impunitate osoz gelditu da kontu. Ni pentsatzen dut, inozu izango naiz edo baikorregia izango naiz, baina pentsatzen dut jarraitzen badugu eskatzen impunitatea eza eta hau argitu behar dela, erabat egia osoa lortu behar dela eta nolabait izateko justizia egin behar dela, gizarte mobilizazioak eta gizarteak ez zokoratzea kontu horiek izan daitezke lagungarri berriro bide hori irekitzen. Eta horregatik nik uste dut interesgarria dela. Ez bakarrik gu German laguna izan genunok egun horretan beti horitzen gara eta oso gustura juten gara ekitaldi horretarako esateko gogoan zaitu oraindikan, baizik eta ustezko bide horri edo bide posible hori indartzeko edo irekitzeko egon batean jarraitu behar dugula mobilizatzen. Eta hori dela eta nik gobidatzen ditut Iruñako seme-alaba guztiak edo jende guztiak, hiritar guztiak eta Euskal Herrikoak eta Nafarrokoak bertaratzeko iar beste urtetan bezala ordu batan hilarrearen inguruan, Germanen hilarrearen inguruan. Mil esker, gure platora hurbiltzeagatik, bertan egongo gara, Jon. Beti gogoratu beharreko gertakari bat da, ez ahaztea zer gertatu zen, hori ere garrantzitsua delako, bereziki urte haietan eta gertakari horiek bizi izan ez genituenak, ez? Beraz, mil esker eta animo zuen borrokarekin eta zuen lanarekin. Vale, mil esker zuen. Gure laugarren elkarrizketatua dagoeneko platoan dugu, bera Ruth Losada da, udaleko gazte teknikaria eta pixka, ongi etorri, mil esker gurera etortzagatik, eta horrela pixkat denboraz larri gabiltzanez, azaldu iguzu pixkat San Fermin hauetarako prestatu duzuena. Egunon eta mil esker gonbidatzeagatik. Gaur irekiko dugu 3. urtez gazte eremua Foru Plazan, eta gaurkoa izango da irekiera Maider Bonies egingo du, La Voz programan egon zan hau dela 2 urte, eta ekintza eta gauza ezberdinak egongo dira gaurtik 14ra, arratsaldeko 8:00 10:00 arte, eta gero kontzertuak eta gero, zu artifizialak eta gero kontzertu ezberdinak egongo dira. 12 eta 17 urte bitarteko gazteentzat daude zuzenduta gehien bat arratsaldeko ekintza ezberdinak, egongo dira intxableak, egongo dira tailerrak, masterclass, DJ, eta gero gaueko kontzertuak izango dira bai gazteentzako eta ez hain gazteentzako. Hori da apur bat aurten prestatu duguna. Urtero bezala, aniztasuna daukazute beti programan ahalik eta gustu gehien jorratzeko, ezta? Bai, hori da gure hildo bat edo lan hildo bat, ez? Guztientzako izatea, gazteek proposatzen dituzten proposamen horiek hartzea eta programazioan barruan sartzea, eta guztientzako zerbait egitea. Egitarau oparoa prestatu duzuena,
hor foru plazan gazteek edo gaztetxoenek izango dutena, nola prestatu duzue? Programazioa egiteko urtean zehar, pasadan gazteremua bukatu zenean, ebaluaketak eta batu ziren, proposamenekin eta gero inkesta batzuk egin genituen, ia 600 inkesta jaso genituen, Iruñako gazteen artean, eta haiek proposamen desberdinak luzatu zituzten, bai kontzertuetarako eta bai ekintzetarako. Orduan guzti horiek hartzen, ikusten pasan aurreko urteetan nola funtzionatu ziren ekintza ezberdinak, horiek baita ere inkorporatu ditugu programan, eta horrekin nahasketa bat egin dugu eta programa berri bat egiteko. Aurten gauza ezberdin bat sartuko dugu eta izango da Sanfer Komedi, azkeneko egunean. Komedia eta barrearen inguruko tarte txiki bat egingo dugu. Eta, aber ze nolako harrera duen. Beti bezala, Foruen plazak arrakasta galanta izaten du, bai kontzertuengatik, bai egitarauarengatik. Aurten ere arrakasta handia edo afuroa betetzea espero duzute? Bai. Behintzat aurreko urteetan bezalako ez, programazioa luzatu dugu leku guztietan, zuekin baita ere. Eta, espero dugu Iruña eta beste herriko gazteek eta hurbiltzea. Eta, elkarrizketari amaiera emateko ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuken, agian gazteak animatu bertara hurbiltzeko edo? Nik animatuko nituzke gazte guztiak, nik uste dut gazte eremua, naiz eta gaztentzako zunota dago eta baita ere gazteek egiten dute, ez? Azkenean gazteek, ekintza guztiak gazteek dinamizatzen dituzte, orduan hori da guretzako baita ere puntu importantea. Berez hori itxarongo zaituztegu. Hortxe dugu zita, espazio seguru eta espazio sano bat. Eta zabala. Hori da, eta nintzen den esan dugun bezala, eta bertan kontzertuak eta gaztetxoagoak, gu ez gara hain gazteak. Badute aukera San Ferminetan, arratsaldetan, ez? Zer egiteko. Eta gaur 8etan irekiera izango da, berez? Gaur 8etan, bertan zita duzue gaztetxoenek. Beraz, mila esker etortzagatik. Zuei. Eskerrik asko. Egun ona izan. Saioko azken elkarrizketara iritsi gara, bakartxo daukagu aurten gurekin. Eta, saioari emateko, pertsona garrantzitsu daukagu, izan ere, Etxe Bilduko parlamentaria zara. Pentsatzu jende asko pasako dela plato honetatik, ezta? Eta San Fermin luze hauetan jende askorekin hitz egiteko parada izango duzuela eta mila gai komentatzeko, niri dagokitan. Baina espaldi ezagutzen garen ez? Hori bai, Jon nire ikasla izan zen. Eta auzoko bizilagunare bai. Orduan, familian bezala, familian. Hori da. Eta, pixkat elkarrizketari hasiera emateko, jakin nahiko genuke nola eman diozun hasiera San Ferminei, ez? Argazkitan eta iruditan ikusi dugu atzo udaletxe barruan egon zinela. Zer moduz hasi zenituen jaiak eta zer moduzko bizipena izan zen hor barrukoa, tentsioa edo? Egia esan gonbidatuak garenok ez gaude txupinazoa botatzen den solairuan, baizik eta bekoan. Eta egia esan, eta hemen, familian gaudenez, egia esan baldin badut udaletxean egotea nahiko astun suertatzen da oro har, beste edozein herritan, bastakit igual formalismo gutxiago egoten da, eta Iruñeko udalean, egia esan, ordu bete lehenago egon behar duzu, kriston beroa dago, kriston jendetza dago, eta balkoiak ireki arte, izaten da, jendetsua eta nahiko aspergarria oro har. Baina, gustora egon ginen, hainbat jende elkartu ginen, eta aukera daukazu baita ere baitz egiteko, eta San Ferminei hasiera emateko. Eta gero ia da, goian bizi izan zen tensioa, balkoian ikurrina atera nahi izan zutenean gure zinegotzi batzuek, gero hori jarraian kontatu ziguten, eta egia esan, garai berriak horiek izango dira, genekien Maia alkateak bereak eta bi egingo zituela ikurrinaren presentziara gozteko, plazan ikusitakoa, egia esan,
izugarrizko poza hartu genuen, baina, bueno, gero balkoian gure zinegotziei eta gero baiko zinegotziren batekiko ere izandako jarrera municipalen aldetik, baina horiek agindu politikoak betetzen ari ziren, egia esan lotsagarria. Ez dago inongo legerik, debekatzen duena. Ikurrina legala da. Ikurrina legala da, eta adierazpen askatasuna ere izan badago, edo izan beharko luke. Eta benetan, patragu txarra, oso tensoa izan omen zelako, eta berriro ere demostratzen delako erregimena hor dagoela eta sektario izaten jarraitzen duela. Gertatutakoa dela eta zeo zer pentsatu duzute egitea, prentsaurreko bat, salaketa bat, ez dakit? Pentsatzen dut, egun hauetan, jaiak ere badira, baina pentsatzen dut San Ferminak amaitu ondoren, talde bakoitzak bere balorazio egiten duela, eta EH Bildu Iruñak ere bere eginen duela. Eta iruditzen zait badagoela salaketa politikoa egiterik, eta hori atzo sare sozialetatik bertatik egin genuen, eta pentsatzen dut buelta bat emango diotela ia alkatearen eta Iruñeko egungo udal gobernuaren jarrera nolabait modu zuzenagoan eta formalagoan salatzeko. Eta orain parlamentuan bizitzen ari den egoera dela eta ez bertan parlamentaria zara, festa hauek agian pixkat deskonektatzeko balioko dizute. Pixkat kontatu, ze asmo dituzu San Fermin hauetarako? Egia esan adina aurrera doa, eta atzo konprobatu nuen berriro ere, beroa, nekea eta adina batuketa horrek daukan emaitza da gaueko 9:00 etxean nengoela. Eta horrekin uste du dena esate dudala. Ez gustora, nahiago izan dut beti egia esan egunez bizitzea San Ferminak. Gaua astunegi egiten zait. Eta egunez ere, gustora egoten naiz, baina egia da atzo, 6 larunbata izatearekin eta lako berotzarrarekin, egia da, kostatu hitzaidala, arratsalde partean buelta ematea, baina gustora, jende askorekin elkartzeko aukera, jendeak ere politikaz hitz egiteko nahi, eta momentu batean esan behar izatea, uztailaren 6 da, trago batzuk hartzen ari zara nire nahi baldin baduzu 15-etik aurrera, baina, bestela oso gustora eta oso. Badaukaztu egutegi hauetan programatutako egun bereziren bat, bazkari edo afariren bat? 8 gainera zelenarekin tokatzen denez, lasaiago ibiliko gara, 8 egiten dugu lagunekin eta egun berezia, umeak eta dituztenekin lasaiago egoteko aukera, Germanen urtemuga, heriotzaren urtemuga den neurrian, eta goizean goizetik, 11:00 eta Germanen ekitaldira, eta gero bermut horero tokatzen dena. Baina egun hori lasaitasunez, eta gainera aurten astelenarekin primeran, eta gero 11:00 oporretara joango naiz, 4-5 egun, San Fermin amaiera arte. Pixkat elkarrizketari amaiera emateko, eta askotan hitz egiten da San Ferminak bakoitzak badituela bere momentikoak, eta jakin nahiko genuke zintzuk diren zureak. Nien naiz bat ere folklorikoa, egia esan behar badut, ez dute San Ferminetan kuadrilla madira batzuk, bizi dutenak alako eta zapila eta arropa lisatu eta gero orain profesiora joan, eta gero zezenketetara horiek ere baditut lagun. Baina nik ez dut alako ezer egiten, inoiz. Orduan nire momentikoa da bermut oreroa. Aldu danean, bermuta, 11:00 egin eta bermuta. Eta bermuta, Navarrerian atzo ez egon zapaltzerik, baina astean zehar bermuta, lasai eta luze egitea. Hori da nire momentikoa dira esan. Sailari amaiera emango beharko diogu, laster bat izan da zu hemen egotea, bakartxo, jai zoriontxoak opa dizugu eta batez ere oporrak merezitakoak ere ongi pasatzea. Mila esker, berdin, ongi doala, programa eta jende asko pasada dira, eta agian nik baino gauza interesgarriagoak esateko aukera izango du San Ferminen inguruan. Desberdinak. Mila esker. Zuei. Eta, honekin amaiera emango diogu gure gaurko saioari.
pixkat ikusentzuleak gogoraraztearren, gu hemen egongo gara, O plazan, zazpitik, gaur zazpitik, 12 bitarte. Eta, beno, hemen txegongo gara, 10 eta laurdenetatik 11 arte, pasatu nahi ezkero, elkarrizketatu haunitzekin. Gaurkoz hori xe da dena. Bien arte.